EH Bilduren mai politikoak Euskal Herriko iritzi publikoari. Azken hilabete eta asteetan izaten ari diren gertera larrien aurrean, ala nola 145. artikulua martxan jartzea eta Kataluniako autonomia bertan bera uztea, EH Bilduren mai politikoak honako hausnarketak gizarteratu nahi ditu. Azken hilabetetan ohartarazten ari garen bezala, salbuespeneko egoera batean bizi gara. Espainiako estatuko sektorerik atzerakoienak 78ko erregimena salbatzeko egiten ari diren aleginen ondorioz. Gure ikuspuntutik Felipe VI-ak egindako hitzaldiak helburu argia zeukan. Bloke politiko, enpresarial, sozial eta mediatiko bat disiplina zorrotz baten mendean jartzea eta kontrarreforma bati bidea irekitzeaz gainera babes garbia adieraztea. Horrenbestez, autoritarismoa eta askatasunen eta gure izaera nazionalaren murrizketa garbi baten aurrean gaude. 78ko erregimena de facto amaitzea esan nahi du Kataluniako autonomia bertan bera usteak. Hau da, autonomien estatua amaitu eginda. Hemendik aurrera ze gertatuko den argi daukagu. Erregimenaren estrategia izango da izaera autoritarioa daukan estrategiaren atzean jartzea. Gure askatasun nazionalak eta autogobernua murriztuko dituzte, eskubide demokratikoekin batera. Argi esan dezagun, salbuespeneko egoera baten aurrean gaude. Jokoan daude gure eskubide nazionalak, sozialak eta askatasun demokratikoak. Testu inguru honetan, 145. artikulua indarrean jartzen duten edo defendatzen duten indarrekin, ezin da aliantza politikorik egin. Azken asteetan, egiten ari garen irakurketa berresten dute azken gertaerek. Estatua demokratizatzeko aukerarik ez dago. PP, PSOE eta Ciudadanosek osatutako blokeak ezinezko egiten du estatuaren demokratizazioa. Egoera honi ezin zaio aurre egin anbiguotasunetik. Euskal gizarteari argi hitz egin behar zaio, erdiegiak esan gabe. Gaur eta hemen gizarte honi esan behar zaio ez dagoela bilateralitaterako tarterik, ez bada berdintasunean egiten. Egoera politiko honetan, EH Bilduren mai politikoak honako erabaki hauek jakinarazi nahi dizkie Euskal Herritarrei. Salbuespeneko egoera honen larritasuna ikusita, urrengo egun eta asteetan Kataluniako herriari elkartasuna eta babesa agertzeko ekimenak sustatuko ditugu eta horietan guztietan parte hartuko dugu. Katalunian, 145. artikulua indarrean jartzearen aurka gauden eta erabakitzeko eskubidea babesten dugun indar politikok, sozialek eta ekonomikoen erantzunkizun politikoz egin behar diogu aurre egoera larri honi. Ditugun ezberdintasunak alboratu eta egoerak eskatzen duen mailan egon behar gara. Elkar ulertzeko eta elkarrizketarako guneak bilatzeko jarrera dauka EH Bilduk eta zentzu horretan hori bultzatzeko harremanak indartzen ari gara. Batasun nazionala eta demokratikoa lehentasuna izan behar dira. Are eta gehiago kontuan hartzen badugu estatuaren jarrera autoritariak eragin zuzena izango duela gure herrian ere bai. Erregimena salbatu nahi duen bloke atzerakoiak indarrak batu baditu, demokrazia, gure herriaren burujabetza eta autodeterminazio eskubidea defendatzen dugunok elkar hartuta jokatu beharko genuke.